Iban García youtuber ospetsuaren hasiera Gasteizen izan ziren. Ume umea zenean ikusiko dugu. Kazetari lanetan. Kaixo, gaur, hemen, Gasteizen gaude. Eta hemen kapel bat, zarra daukagu, ikus ezagun puska bat. Pia, ez da tuan enei bildura bat endit. Zerritu nik. Dauka, hola etxe peluka iatik iturria, eh? Osea, epinizko banti joatzeko. Bueno, bueno! Espeta inbergale! Hala, hala! Con gafas! Eguna, gau, nagorren urte ira eta horai zate jan behar dugu. Bai, eta zen bat urte iken ditu gure nagore? Zate gatzen du, amago. Mozu ingo. Bai, hau da horrela. Eta horai, begira, ukeo, nebo. Aita, polo, zaike! Begira, hau, nagoren tarti. Tartazo. Oso. Amago, zute iken ditu eta aztu ingo.